Liburu honek gazte baten bizimodua kontatzen du. Italiako hegoaldeko gazte bat nekazari lanetan aritzen zena, iparraldera joanen da industriara. 70ko hamarkadan, hemen ere gertatu zen bezalaxe. Hegoaldera ailegatu zen amets dei bat, sekulako bizimodua dago iparraldean, lana badago, baldintza onak, ez dakiz zer, eta orduan ara joanen da. Eta berehalaxe deskubrituko du kapitalismoaren gezurra handia, deshumanizazioa, ze baldintzak kaskarrak dauden, nola eraldatzen ari den produkzioa, ze gutxi balio duen personak, deskubrituko du alderdi komunistaren eta sindikatuen korporatibismoa, eta etxe bizitzaren problematika, eta ikusiko du berehalaxe kakazarra dela dena. Eta orduan sortuko zaio gogoa, beste askorekin batera, dena eraldatzeko, dena txikitzeko. Eta orduan hango Fiateko grebetan hasiko da, eta hango borroka sozialetan, eta deskubrituko du, oso modu karikaturizatuan, seguraski, deusek ere ez duela balio, den-dena nahi dugu, den-dena aldatu nahi dugu, eta ezin. Eta orduan, langileen borroka eta garai bateko langile mugimenduaren borroka eta mugimendua. Erronka berezia izan da, oso ezaugarri bereziak dituelako liburuak. Nanni Balestrini esperimentazioa landu zuen talde batekoa zen, estetika berria bilatzen zuen, eta orduan oso ezaugarri bereziak ditu bere italierak, edo bere narrazioak. Ez du koma bakar bat ere erabiltzen, erritmo frenetikoa du narrazioak, orduan erronka berezia eta zailtasun berezia izan da nola eman sintaxi hori euskaraz modu ulergarrien eta modu naturalean, oso bestelako sintaxia duelako euskarak. Jakina, italierak, gaztelaniak bezala, esaldiek badute beren segida eta baina ordara euskarak oso bestelakoa du. Eta ez komarik, ez deus ere, orduan, hori izan da gehien bat zailtasuna, nire ustez. Itzulpen gintzak askotan izan du fama txarra. Eta ematen du beti hobea dela euskara sortutako edo zer, beste hizkuntza batetik ekartzen dena baina ez da egia, esan nahi dut. Itzulpena nun nahi dago, bazter guzietan, eta behar-beharrezkoa da. Eta ez dakit aitortzen zaion. Nik uste dut sormen lana ere bada neurri batean, itzulpen lana, baino itzultzailearen meritu handiena da, oharkabean pasatzea eta inorrez ohartzea itzulpena ere baote den, edo nork euskaratu duen. Irakurleak gustora eta ongi eta modu erosoan irakurtzen badu testua, seinale ona. Orduan, ez dugu oharkabean pasatu nahi dugu, itzultzaileok. Gazte hori belaunaldi oso baten edo kolektibo oso baten adierazgarria da. Baten kasua dago kontatua, baina egia esan da garai baten edo mugimendu baten adierazgarria da dena. Literaturak beti du iradokizun indarra handia, eta naiz eta garai ez zen idatzi, orain dela azkeneko urteetan, nik uste guzioi pizten zaigula migrazioaren problematikaren oi hartzuna. Esan nahi dut, langile horrek aditu zuen sirena
oihu hori, odei hori, etorri eparraldera eta ikusiko duzu ze ongi bizi garen hemen eta ze baldintza onak dauden, eta nik uste berdintsu gertatzen zaiela Afrikatik etortzen zaizkigun migrantei. Ona etorri nahi dute, ustez eta hemen bermatuko zaizkiela eskubideak, eta gero askotan deskubritzen dute eta malez gezur haundia dela neurri batean mendebaldea eta iparraldea. Loreak usaintzen, hazi bat